por un suelo que brilla y la electricidad a veces colapsa por las lágrimas. Ella también habla de flores, de la sangre y las conspiraciones que planean los demás. Oh, Margaret, todos lloran por ti. Oh, Margaret, tú sigues tan feliz, aunque yo ya sé que no es así. Todos suponen que ella no escuchará bien sus similitudes y cambios tontos con mala fe. Se ha inundado la pista, ¿a que la ibas a invitar? Tiene los ojos de quien antes pudo congelar. Oh, Margaret, todos lloran por ti. Oh, Margaret, tú sigues tan feliz, aunque yo ya sé que no es así. Eta bueno, eta orain daukazu zerrenda iziko diskoa 19 urtekin. 18. Joda, 18, baina gaztekoa, meritu gehiago. Bueno, saldu zure diskoa, ze disko mota da, ze karo, urte hauetan, segurazki, bueno, heldutasun bat ere izango duzu gehiago, idazteko modua ere bai, que por cierto, idazteko ze behar duzu? Aserregoti, egan. Aserregon. Idazteko? Bai, espada asertzen ez du idazten. Apurtxu egitxinez. Bultzatut ez. Eta 11 urterekin segertatu zitzaizun ba. Bardine, azerra nengoen. Eskolera jun barra, goizezatu barra, goetik, igual lagunekin parrandara. Bizitza, eta igual debekua, amaga igual ez dudala usten atxak ezare, eta, Garbitxu? Nintendo en debekoa. Hori da mobila, eta, karo, aserre. Eta? Bai, baina, ni bultzatut ez hori, aserrea edo, batzutan pentsetat badaiko zulako mozentzazinu, esaten duzu. Gauze bat idatzi gugot, baina ez daki zer, eta askotan inkonsientiek idazten deu. Zu hartze duzu, teklao edo gitarra eta bakarrik ikasten da idazten, eta gero zentzue topetan zoaz, apurke. Poliki. Lehenbiziko da letra eta ero jartzen da musika? Dana batera. Dena batera? Hori da. Bueno, bakoitzak egiten du bere modu, baina normalena... Dana batera. Hartzeot grabadora, jartzeot, eta gitarra edo pianoagaz, aztenaz gauza kantetan, eta orduan, lortzen da nien, ideia bat guztata jatena, horren ganien aztenaz jala nien. Eta nire erran barra dago, gaztela zerretan dena, en casa de herrero... Cuchillo de palo. Balo. Zura ma zer da? Musikandereño. Musikandereño. Eta zuk nola ikasi duzu musika? Bakarrik. Bere kabuz. Baina badauka zentzua. Bai. Ez que bere amak kontatu dit, zerratik da hori, zu badakizu historia, bai noski. Bueno. Edo... Nik kontatu hori dut zure amaren historioa. Bai, ez dakize histori kontaguzu, norraitzi da. Bueno, beti oso libre itxiste, beti, eta etxien beti onda musiki danak di oso kantarinek, nire kantetan man Bilboko koralean, eta gozan dizekin deus, orduan beti eukiote como referentzia hori etxetik. Baik zerratekan izan duen guzti hau, eta badu bere logika. Zura amada irakaslea. Bai. Eta beti bilida konservatorioetan... Bera bai, eta bera gozuko. Beharrezkoa da, bai noski, baina, beti oso lotuta, oso estuaz, ordu asko ikasi behar, ez dakiz zer, eta berak nahizun, bere alabak, musika deskubritzia, eta gozatzia musikarekin, eta, bueno, bere kabuz, eta, karo, gitarra jotzen eta zeunek ikasi zenun bakarrik, osea, badu doaia, orduan, doaia horiek lantzeko, eta ez da estrategia txarra, ondo fundua. Claro, atera ondo. Claro, gaina gure munduan ere, ondo pasatzen baduzu, pantaila ere galditiko duzu. Gu urduri bagaude, urduri jarriko da jendia. Gu konten bagaude, konten jarriko da jendia. Eta musika egin gauza berdina. Ez da bakarrikan ahotsa, baizik eta zer proiektatzen duzuen. Bai, eta zu gustora gotantzea hor, eta hori biztan da. Ni ondo pasata dut. Oia, disfrutatzen duzula. Asko. Claro. Askotan ere, zenbat jende horre talentak eta daude horrez, eta izugarrizko ahotsak, irabazten dute talenta, eta gero, aiako jauz, nun daude? Eta beste batzuk ahots ezain honarekin,
baina baute zertxo Dana bat. dauka. Hori Hori aparte. Eta gainera 18 urte. Baina, bueno, zure diska, a ber, ze diska mota da? Ze musika mota, zer kontatzen duzu, zenbat historio? Asko, azkenien buruan deko da esan ideia guztizek sartu da ez diska horretan. Eta uste dut nahazte bat dauela, iluntasun baten eta argitasun baten arteko nahazte bat. Eta azkenien letrak uste dut oso pertsonalak dizela, askotan barraitzeot bilurre moten da ben gauzetaz, eta hola no, eta hola jonaz como nire mundu eitzen, no, lan idazteko, eta soinu aldetik uste dute referentziasko ekotezela, eta horrekin da bela diskan soinue. Zer abesteko diguzu gaur? Bitartien. Bitartien. Bitartean, eta guk gustatuko dugu. Zuekin, zuen zenean, Maren! Egile da, temporalar, igaro egin da ehala. Jakin badakit, munduko lekuren baten eskutatute zauzela. Hainbat bider irudikatu zaitut neure parien egile da temporalar igaro egin da ehala. Ta aukerarik ez duteuki ta aurrepeiz geusinaz ta aukera izan dabe bardin paseko jatan enaz berriro itzuliko astuta ditut zeure kontuek enaz berriro isilduko neure burue defendatukot bitxartien berriro itzuliko astuta ditut zeure kontuek enaz berriro isilduko neure burue defendatukot bitxartien Egile da, temporalar, igaro egin da ehala.